Elkarrizketarako tartea daukagulako. Gaurkoan, Andeka Larrea, Podemos Euskadiko komunikazio arduraduna daukagu. Egunon, Andeka. Eskerrik asko. Venezuela dugu izpide, zein da zuk egiten duzun irakurketa, zer ari da gertatzen, nola definituko zenukezuk? Bai, pues estatu kolpe bat izan da, ez daukagu inolako zalantzarik, oso adierazgarria da, nola bizi dugun hori politika likidoan nola baita esateko, izenak aldatzen diren, ezta? Ze, bueno, atzo hau gertatu zen, presidente bat, bere burua, bai, izendatu zuen presidente, bai, eta Maduroari kentzen printzipioz edo saiakera, eta mundu osoan zabaldu zen, eratu zen ideia hori, ezta? Ez zela estatu kolpe bat, baizik eta beste gauza bat. Ba, argi daukagu, Madurok zilegitasuna izan baduela. Argi daukagu Venezuelan dagoen egoera eixasan da oso larria da. Egiten du bueno, elkarrizketarako bai dei bat eta zentzu horretan pentsatzen uste dugu bai Europar Batasunak ardura izan beharko lukeela elkarrizketa hori bideratzeko. Ze ikusita eta lehen Garbiñek komentatu du, ez da, ikusita ze nolako reakzioak egon ziren hori jarraian, bai? Pues, bueno, susmoa egon daiteke hau lehendik prestatuta zegoen gauza bat zen. Eta orduan, zentzu horretan, bueno, pues, Venezuelan dagoen haustura bideratzeko, bueno, bitartekeritza bat egon behar da. Eta ikusita zein izan den estatu batuen jarrera, eta beste herrialde batzuen jarrera eta erantzun azkarra, Europar Batasunak hartu beharko luke, bueno, testigo hori bideratzeko da konpondatzeko hango egoera, baina esan bezala berta berriro esango dut, bai, Maduro da Venezuelako presidentea, juridikoki nik ere ez dakit zein den egoera eta nola bideratu, baina politikoki bai, eta hau da estatu kolpe bat izan da, eta orduan hortik aurrera nola bideratu, bai, ondo dago elkarrizketarako deiak egotea eta egitea, baina orain elkarrizketa dei horiek bideratu edo gauzatu egin behar dira lehen bai lehen. Europar Batasun aipatu duzu, ez dio espreski bere babesia erakutsi Guaidori, edo zein kasutan hauteskundetarako deia edo aukera hori jarri du mai gainean. Zer irudituko litzaizuke hauteskundak berriro deitzea? Hori izan daiteke konponbidea? Bueno, izan daiteke konponbide bat, baina jakina arte benetan zer gertatzen den Venezuelan eta informazio osoa izateko, lehengo erreakzio horiek eskatzen hauteskundeak ja berehala, bueno, pues, oso bapateko erreakzioak eta alde batetik Maduro hori kentzeko zilegitasuna. Elkarrezketa egon behar dela bai, igual konponbide bat izan daiteke, hauteskundeak, baina ez da konponbide bakarra. Beste konponbide batzuk egon daitezke. Orduan, bueno, patzadas eta denborarekin aztertu behar dugu benetan zer gertatzen ari den Venezuelan, bai? Ea lasaitasuna, ea lortzen duten lasaitasuna berreskuratzen, segia esan da, bueno, violentzia ez da bat ere ona eta gertatzen dena han Venezuelan ikusita orain ikusten ditugun irudietan, ikusten da, violentzia egon badagoela, eta zentzorretan hori izan beharko litzatek lehengo helburua, ez da, bueno, lasaitasuna edo nolabait esateko bakea berreskuratzeko, eta hortik aurrera, bueno, elkarrizketa bat martzan ipintzea, ea zer egin behar duten. Ze hori da beste goza bat, ze antza denez, bueno, alderdi guztiek daukate eta botere guztiek eta herrialde guztiek daukate ja formula bat, konpontzeko Venezuelako egoera. Nik uste Venezuelan konpondu behar dutela euren egoera edo arazo politiko hau, eta errespetuz jarraitu behar dugu, bai, Venezuelan gertatzen dena. Madurok irabazi zituen hauteskundeak, eta zentzu horretan guk zor diogu errespetu hori
herritar guztiei, eta han konpondu behar duela. Ondo dago, bitartekaritza lanak, dela Europar Batasuna, baina batzuen interesak oso argixak dira. Estatu batuen interesak, interes ekonomikoak oso argixak dira. Elite batzuen interesak oso argixak dira. Demokraziaren egoera mundu osoan oso kezkagarria da. Bai, giza eskubideen egoera mundu osoan oso kezkagarria da leku askotan. Bai, baina fokua ipintzen da duela asko gainera Venezuelan. Zergatik? Bueno, Venezuelan, bai, aberastasuna dagoelako, hau da, petrolioa, bai, eta elite ekonomiko batzuek petrolio hori kudeatu nahi dutelako. Orduan, bai, bitartekaritza lanak ondo, bai, lan bat ondo legoke, baina pentsa ezagun ere han kanpotik, bai, datozen interes ekonomiko eta politikoak. Espainiako aurrekontuetara etorrita hasiera batean, bueno, akordio hori, aurrekontuen akordioa Unidos Podemosekin sinatu zen, gero aurrekontuak aurkeztu zirenean Podemosek bere zalantzak edo nolabait ere azaldu zituen, orain Etxebizitzaren legean ere ikusi dugu bakarrik geratu dela Pedro Sánchez, bazkide izaten jarraitzen du Podemosek? Ba, eta asmoa, Unidos Podemosen asmoa da bazkide izaten jarraitzen, kontua da hartutako akordioak betetzekoak daude. Eta kasu honetan Etxebizitzaren dekretuaren inguruan arazoa izan da Sánchezen gobernuak ez duela bete hartutako akordioa eta dekretu hori motz geratzen zen geure ustez edo Unidos Podemosen ustez. Bai, uste dugu aurrekontuak aurrera atera behar direla eta zentzurretan Unidos Podemosen jarrera izan da hasieratik, bai, mozio zentzuraren inguruan sortu zuen gehiengo hori zaintzea eta hori mantentzeko edo lortzeko edo helburu lortzeko da aurrekontuak onartzea. Eta lan diskretoa egon badago, baina Sánchezek berak edo Sánchezek gobernuak hartutako konpromisoak Unidos Podemosekin bete. Bai, behar dituela gobernuak edo Sánchezek berak, ze bestela, bai, ez da erraza konfiantza hori mantentzea, baina bai geure helburua bada bai aurrekontuak ataratzea, bai gobernuari babesa ematea. Horrek ez du orduan esan nahi kritikarik gabeko laguntza izango dala, bai, kritikak egingo ditugu edo egingo dizkiogu gobernuari eta kasu honetan Etxebizitzaren inguruko dekretuari kritika oso sakona egin dugu, ze kontua da presioak ez badira nolabait izateko, bai, kontrolatzen beste burbuila bat sortzeko arriskuan gaude. Eta orduan geure uste guk egiten dugun irakurketa egun eta bereziki Euskain dagoen arazoarekin eta gazteentzat batez be ez bakarrik, baina Etxebizitzaren presioa oso garestiak dira eta uste dugu, bai, gobernuek eta kasu honetan, bai, gobernu zentralak neurriren bat hartu beharko lukela presio horiek nahi mugaren bat ezartzeko. Zentzura mozioan izan zuen babesa eskuratzeko, Sánchezen estrategia izaten ari da, bueno, basatea, eskuinaren gorakada hori ikusita, adi egoteko, datorrena okerragoa izan daitekela, baina, klaro, hemen ikusigunaren arabera, Euskal Alderdiak elkarrezketatu ditugu, eta esaten dute, hori ez dela, hori horretan bakarrik ezin direla. Geratu, uste duzu asmatu egiten duela Sánchezek estrategia hori erabilita? Hori Sánchezek alderdi sozialistak esan beharko luke, baina bueno, bere egoera erraza ez da, hori ezin da aukatu eta mantentzeko gehiengo hori lan asko eta lan gehiago egin beharko du, hai, bukatu ahal izateko bere proiektua eta gobernuak. Gu zentzu horretan, bai, bere sozio preferentea gara eta izango gara, baina ez da nahikoa, bai, gobernatzeko neurriak eta programan edo adostutako neurriak aurrera atera behar dira eta horrek esan nahi du zure konpromisoa mantentzen duzula, bai, deklarazioak eta marketingak ez dira nahiko, bai, gobernu bat aurrera ateratzeko eta egia da, bueno, dagoen arriskua ultraeskundarraren horin bueno, erakutsi duen nolabait ezteko Andaluzian, ikusiko dugu, bai, urrengo hauteskundetan indarra, bai, kezkagarria da. Eta bueno, da, sartu den faktore berrixa, baina esan bezala hori ez da argudio bakarra. Gobernatzea esan nahi du eta barkatu da esatea horrela, baina
gobernuan egoteagatik zuk gobernatu behar duzu eta horrek esan nahi du neurriak, bai, jendearen eta herritarren bizitza hobetzeko neurriak martxan ipintzea. Eta, bai, besteen laguntza behar baduzu, besteen, bai, laguntza hori bilatu behar duzu aktiboki. Ba, ez da etorriko duan, ez da duainik izango, eta alderdi bat baino gehiago. Ba, behar ditu gobernuak neurriak azteko aurrekontuaekik aurrera ateratzeko. Gu prest gaude, bai, gure laguntzarekin jarraitzeko, eta beste alderdien laguntzak, bueno, lortzeko geure partetik egin aldugun lana egiteko, baina gobernuak berea egin behar du. Unidos Podemos alderdia ahultzen ari da, ikusi dugu Iñigo Errejonek, bueno, ba, akta diputatua aulkia utzi duela, gero Nafarroan ere egoera ez da ona, ahultzen ari da? Bai, bueno, nik esango nuke alde batetik, Unidos Podemos da talde parlamentarioa, kongresan dagoen taldea, eta han, bai, alderdi desberdinak egon badaude, bai, orduan, zuke aipatzen duzun, bai, kontua da, Podemosen gertatzen dena, eta Madrigo erkidegoan gertatutakoa, bai, Iñigoren erabakiarekin, bai. Nik esango nuke, ez zet, arazoak, bai, egon badaude, eta guk kezkaz jarraitzen dugu, bai, Madrilen gertatutakoa, Iñigoren proposamenarekin, hasieratik esan gendun, bai, formekin ez gatozela bat, uste dugulako, bai, Podemosen dauden organoetatik, bai, pasatu behar diren proposamen politiko guztiak, eta bereziki proposamen hori oso sakona, oso potentea baldin bada organoetatik, pasatu behar dira, eztabaida hori, bai, alderdian edo Podemosen bertan egin alizateko iritzi guztiak, proposamen guztiak kontrastatu alizateko, bai? Beste lurraldetan ere arazoak egon badira, baina guk ari daukagu hemen Euskadin eta, bueno, adierazten dugu, bai, batez be azken urtean, urtarrilean bete du, bai, zuzendaritzako egungo zuzendaritzan, bueno, hori urte betea, eta frogatu dugu Euskadi, Podemos Euskadi, modu desberdin batean egiten ditugun gauzak. Hemen barneko diskrepantziak eta barneko desberdintasunak, eta esan behar da, onak dira desberdintasun horiek, politikoa baldin badira, ez badira pertsonala, baina onak dira, bai, guk, ba, normaltasunek kudeatzen ditugu, bai, baina etzean. Etzean kudeatzen ditugu, gure desberdintasunak, eztabaidatzen ditugu, eta, bueno, primarioetan izaten ditugunean, sortzen dira proiektu desberdinak, bai, kideen arteko proiektu desberdinak, eta ora hori normaltasunek kudeatu egin behar da. Eta azpimarratu nahi dugu, eta azpimarratzen dugu hemen egin dugun lana erakusteko, bueno, pues beste modu batean egin alditugun gauzak, bai? Eta zantzu horretan, bueno, kezkatuta daude ere, ze argi dago, bai, herritarrei etzaie interesatzen, zaizki interesatzen gure barneko arazoak, auziak edo liskarrak, baina guk atzen dugu kasu honetan, zuk galdetutakoaren arira, Madrilgo erkidegoan gertatzen den gauza bat. Guk espero dugu hemen egiten dugun lana, bai, Elkarrekin Podemosen talde parlamentarioan edo Podemos egiten duen lana Euskadin, eta bere proiektu politikoarekin, bai, frogatu alizateko edo frogatzeko, hemen beste proiektu bat daukagu, geure proiektua propioa, eta horretan gaudela, ez barneari behidatuz. Beraz, ez duzu uste horrek eraginik izango duenik hemen, boto emaileek jakingo dute ezberdintzen gauza bat eta bestea? Espero dugu ezetz, eraginen bat egon daiteke ezin da asmatu hurrengo hauteskundetak hori horrek eragina izango duen ala ez, baina geure ustek esan bezala, bueno, pues, berriro ere herritarrei eskatuko diegu gure proiektuan edo gugan konfiantza ipintzean hurrengo hauteskundetan, eta horretarako egindakoa oposizioan, legebiltzarrean adibidez edo beste instituzioetan egindako lanak defendatuko dugu, bai, ze arro gaude egindako lanaz, eta, bueno, eragina baldin badago, bueno, pues hori onartu egin behar da, baina uste dugu hemen Podemos Euskadi duela proiektu politiko bat, eta egin duen kudeak eta, bueno, ona izan da barne eztabaida edo barne debatea, bai, etxean egiteko. Nafarroa albo-alboan daukagu, beste kontu bat bertan gertatzen dena, baina dozen kasutan horrek ere kezkatzen zaitu, aldaketa arriskuan kolokan egon daitekeela, ez dakit hausnarketarik egin duzuen?
Espero dugu ezetz, bai, Nafarroan gertatzen denaz, ezin dut gauza asko esan, ze, bueno, errespetuagatik, bai, hango bai zuzendaritzari, eta baina bai, kezkatuta daude eta kezkatuta daude han, ze, bueno, aldaketa gobernua mantendu egin behar da, apostu oso irmoa izan zen, bai, Podemosen partetik, Nafarroako alduren partetik, eta zentzurretan bai gertatutakoak eraginaren bat izan aldu, baina bakoitzak egin beharko luke, jente bakoitzak egin beharko luke bere autokritika eta erakurketa, bai, Nafarroan gertatzen denaz ari naz, orain, sartu gabe hori beste faktoretan, baina hori bai da hausnartzeko gauza bat, bai, aldaketa gobernua arriskuan ipiltzen baldin bada, orduan autokritika beharrezkoa da eta norberaren akzioen inguruan autokritika hori egin beharko luke agente bakoitzak. Eskuinaren gorakada izan dugu lehen izpide eta horrekin lotuta Maialen Iriarte izan du involuzio horri aurre egiteko garrantzitsua dela gurean, Euskadin autogobernua sendotzea, hori dela tresna garrantzitsuenetarekoa, eta bueno, momentuz dagoen akordioa, jakina da, EH Bildu eta EAJaren artekoa dela, edo zein kasutan biek ala biek itxaropen azaldu dute Elkarrekin Podemos ere bertara batzeko. Oraindik ere adituak lanean daude, baina gertu egon daiteke? Akordio hori? Bai. Bueno, guk espero dugu bai adituek aterako duten txostena aintzat hartzea kontsentsu hori bai, zabaltzeko. Aukera beti egon da, beti egon zen aukera hori, eta egongo da, espero dugu, baina orain da unea bai, adituen lana errespetatzeko, diskrezioaz, bai, eta behin ikusita, eta ez da erraza daukaten enkargua eta daukaten lana, baina behin ikusita euren proposamena, euren txostena, bueno, berriro hasiko gara eztabaidatzen, bai, autogobernuaren inguruan. Guk beti esan du gauza bat, ikusita zein den bai, euskal gizartearen iritzia autogobernuari buruz, argi ikusten da, euskal gizarteak eskatzen dauela, bai, adostasun zabal bat. Eta orduan, horrek esan nahi du, bai, daukagun ardura alderdi guztiok da adostasun zabal hori lortzeko esfortzu eta lan guztiak egitea. Bai, ze euskal gizarteak esaten du, aldi berean, bai, ez dela nahikoa EAJak eta Bilduren arteko lortutako akordioa. Zilegia, errespetagarria, bai, baina ez dela nahikoa. Orduan, bai, zabaltasun hori lortu nahi baldin badugu, guztion borondatea, bai, beharrezkoa izango da, bai, etorkizunean. Eta gure partetik, eta beti izan dugu jarrera hori, benetan, bai, bilera guztietan, lantaldean, bai, berreskuratuko dugu, mantenduko dugu gure konpromisoa, baina besteei eskatzen diegu ere, bai, adierazpenez aparte, bai, adierazpen publikoek, bai, aparte, borondate hori, borondate politikoa eta negoziatzeko pres, bai, egotea, behin ja txostenarekin, txostena eukita, autogobernua, akordio hori, autogobernuaren inguruko akordioa zabaldu ahal izateko, eta bai, Elkarrekin Podemosen jarrera zentzurretan da, bueno, prest negoziatzeko, prest akordio zabalak lortzeko, prest euskal gizarteari entzuteko. Nola baloratuko zenuke Espainiako gobernuak 33 eskumenen egutegi hori Jaurlaritzaren esku jarri izana? Ondo, beti defendatu ditugu transferentziak, beti esan dugu bai Gernikako estatutuak betetzekoa dagoela eta transferentziak bai, hori etorri behar direla, baina beti esaten dugu gauza bera, bai, gauza bat da transferentzia izatea eta beste gauza bat da nola edo zertara nola kudeatu, bai? Uste dugu transferentzia guztiak bai transferitu egin behar direla, egutegi bat egotea ondo dago, ez da gauza gitzi, gauza makala, baina hortik aurrera behin transferentziak, bai, Eusko Jaurlaritzak transferentzia gehiagorekin, bai, behin lortuta transferentzia horiek, zer egingo duen transferentziekin, hau da, nola
kudeatu transferentziak, herritarren bizitzaren bizitzak hobetzeko edo botere gehiago eukitzearen bakarrik, ez da gauza botere akumulazioaren baizik eta, bueno, tresna bat, bai, herritarren bizitzak hobetzeko. Eta legebiltzarren egon zen akordio bat eta guk ere kongresura eraman genuen proposamen bat transferentzia ja lehen balen gauzatzeko eta bueno, posik, bai, egutegi bat egon badago eta orain ikusteke dago egutegi betetzen duen ala ez. Baina, bai, kontuz bueno, batez ere EAJak beti erabili du gai hau, bai, bueno, negoziazio batzuk egiteko edo prebenda batzuk egiteko edo negoziazio desberdinetan, bai, erabilitu bai transferentziak, bai, gauza bat beste gauza batzuk, bai, bueno, lortzeko edo eskaintzeko.